Argia aldizkariaren mendeurrena da aurten eta horrek hedabide zaharrenean bihurtzen du. Gaur bere historia birpasatuko dugu Xabier Letona Argia aldizkariko kazetariaren eskutik. Arratsaldeon eta ongitorri. Arratsaldeon, bai. Izan ere, historia laburbildu egin duzu aldizkarian beran. Bai, hori da, azkenean 100 urte bete ditugu eta, justo urtarrilaren hasieran gure mendeurrenerako prestatu genuen zenbaki berezian, niri egokitu zitzaidan erreportaje historikoa egitea, argiaren historia laburbilduz. Eta, hori da, hor 1000 gauza daude, ez da, 100 urteko historian zer ez da gongo, ez? Bai. Eta orduan laburpen bada, gainera hor bada zati bat, norbera kontrolatzen duena, ni 1988an hasi nintzen argiarekin kolaboratzen eta urtebete beranduago plantillan nengoen lanean, ez, unibertsitatetik atara berri. Eta orduan zati bat oso ongi kontrolatzen duzu, baina zeure historia da, hala ere, ez, baita ere. Aldizkarena eta zeure historia eta zeure begietatik ikusten duzuna aurreko guztia da entzun duzuna, irakurri duzuna eta Ikerketa lan handia orduan? Ikerketa lan handia ez gehiegi ez da ere erreportaje batek eskatzen duen adina, ez? Badaude nahiko gauza idatzita gai horien inguruan, orduan gehiago da nola eta zer laburbildu irakurleari historia koherente bat eta ulertzeko gure argia aldizkariaren eta zeruko argia aldizkariaren historia ulertzeko moduko zerbait eskaintzea. Orduan, esan bezala, orain dela 100 urte, 1919an sortua. Bai, hori da, non eta Iruñan sortua gainera, ez da? Hau sortu zen, lehenbizi zeruko argia sortu zen. Hemen Arrotxapeako Errotazar konbentuan kaputxinoek sortu zuten, 2 kaputxino izan ziren, bata Aita Damasointza eta beste bat Aita Buenaventura. Eta Aita Damasointzak, 87 arte, okerrezpenago bizi izan zen, da 86an egin genion elkarrezketa bat argian. Hori da, bai, Areke kontatzen duenez, 89 urte zituela, Areke kontatzen zuenez, Aita Buenaventura etorri zitzaion eta esate zion, guk egin dezakegu, zeuden, frantziskotarrek zeukaten euren aldizkaria, Katalunian eta ere katalanez ari ziren hainbat aldizkari erlijioso eta ateratzen, eta Aita Buenaventurak esate ziola guk egin dezakegu baita ere horrelako bat, eta hilebetero atera, eta horrela euskarazko abestiak aterako ditugu, gure mezuak zabalduko ditugu, eta barda, eta hasieran nola Aita Damasointzak esate zion, zera, nahiko landakoago orain ere, eta alde hemendik, baina azkenean esaten zuen setosoa zen, hau da, tematia, eta orduan baietz, erabaki zutela hitz egitea nagusiarekin, ordeneko nagusiarekin, eta arekatea ireki zien, izendatu zuen Aita Damasointza aldizkariko zuzendari, eta horrela hilebetean behin, zeruko argia, erlijio aldizkaria egiten hasi ziren, eta kristautasunaren mezua zabaltzen. Hau ulertu behar da baita ere, zein testuingurutan sortzen zen, ez da, zen testuinguru bat non mezu laikoa indarra hartzen ari zen garai haietan Europa osoan, baita Euskal Herrian ere, eta orduan horri aurre egiteko, lehenago Erdi Aroan eta mende batzuk lehenago liburuen bidez, inprentaren bidez eta kristautasunak bere mezuak zabaltzen hasi zen bezala, prentsa ere gizarteratu ala, kristautasuna hasi zen baita ere erabiltzen tresna hori bere mezuak hobeto zabaltzeko gizartean. Momentu haietan ere, Euskarak loraldi bat bizitzen ari zuen, ez? Euskaltzaindia ere sortu egin zen urte horretan. Bai, hori da, berpizkunde bat zetorren
19. Mende amaieratik, euskarazko hainbat gauza idazte ziren, hasi ziren baita ere Euskal Herri osoan egiten lore jokoak, euskararen festak zirenak, eta horren testu inguruan ere sortu ziren 1918an lehenbizi Eusko Ikaskuntza, eta arek aginduta 1919an Euskaltzaindia aurten ere, bere mendeurrena gu bezala ospatzen ari dena. Eta orduan zeruko argia izaera erlijiosoarekin hemen Iruñan? Bai, baina guk beti esaten dugu, ala sentitu izan dugulako eta gure aurrekoek ere ala aditzera eman izan dutelako, gaur egungo argia batorrela bi adarretatik, ez? Bata azaldu dudan adarra, eta bestea da 1921ean, 2 urte geroago, sortu zen Donostian Argia, informazio orokorreko astekaria. Hau, periodiko formatuan, jeltzaleen testu ingurumarian sortutako aldizkari bat zen, ezen inondik inora aldizkari astekari organikoa, prentsa organikoa, baina, haien inguruan sortua bai, ez? Eta hau, batez ere baserritarren munduan, eta izaera katolikoa duna zen, eta baina ezen erlijiosoa, beraz, eraganetako mezuak zabaltzen zituen. Eta gu, bi ubide horietatik gatozela esan liteke. Gero, hau jarraitu zuten lanean, bakoitza bere izaerekin eta bere indarrekin gerra garaira arte, baina baziren ambizio handiko proiektua ziren, bereziki Donostiako Argia ura orduan dagoeneko hango kideek eta saiatu zirelako egiten euskarazko lehenbiziko egunkaria. Eta 29rako ero nahiko prest zutela dena, proiektua erori egin zitzaien, tartean ibili zen baita ere Lizardi olerkari ezaguna, eta tira, gerra garailear arte itxaron beharko zuen euskarazko lehenbiziko egunkariak, eguna izenekin atera zena, eta hilabete batzutan jardun zuena gerraren testu inguruan. Eta hor bai, gerraren testu inguruan desagertu ziren euskarazko agerkari guztiak, eta zeruko argia eta argia bera ere bai. Donostia eta Iruña aipatu dituzu, baina Venezuelatik eta New Yorketik ere argia bai sortzen zen. Bai, hor, hemendik alde egiterakoan, batez ere, babes leku handietako bat izan zen Hego Amerika, Ipar Amerika, eta alde horretatik, behin baretu zirenean, baretuka kotxen artean kontuak exilioan, hor lehenbizi Venezuelatik eta gero New Yorktik atera ziren hainbat aldizkari, ez dakitzen bat izan ziren, 15 bat, okerre espanago, eta esaten da aldizkari haiek bazeukatela kutsu politikoagoa edo Eusko Alderdi jeltzalearen ingurumariari lotuagoa, normala denez, exilioan eta egoera horietan, ez da. Eta gero, 50ko hamarkadan ere atera ziren beste hainbeste zenbaki, baina itxaron beharko dugu 60ko hamarkadara berriz ere indarrez atera arte zeruko argia. Eta ere, errepresio horri aurre eginez, ez? Bai, azkenean, orduan dagoeneko ikusten da Euskal gizartean 60ko hamarkadan badagoela beste erabateko borbor bat langile mugimenduan, beste euskal kulturaren esparruan ere bigarren berpizkunde bat ematen ari da, eta testuinguru horretan, kaputxinoek erabakitzen dute, berriz ere aldizkariarekin ekitea. 50ko hamarkadan hainbat, 50ko hamarkadan beste hainbat ale, baina 63tik aurrera eta Agustin Ezeiza
kaputxinoaren bultzadarekin, hortik aurrera gaur daño, iaia etenik gabe atera da zeruko argia. Borbor horretan, dagoeneko ikustezan mundu laikoak jarraitze zuela indarra irabazten, eta kaputxino eskutik etorri zen baita ere orain zeruko argia, baina dagoeneko ez informazio erlijiosoarekin, baizik eta informazio orokorreko izaerarekin, eta zeruko txikiz eta argia handiz. Beraz, orduan ere, frankismoan hemen Eliza Katolikoa, bazegoen oso lotua Eliza Katolikoa, behintzat jerarkia eta guztia bazegoen frankismoarekin oso lotua. Beraz, gizartearekin ongi konektatzeko ere esan egokiena zeruko kontuak eta abarrekoak indarra handiz aipatzea. Orduan, zeruko txikiz eta argia handiz. Eta 63tik aurrera, hilabetekari gisa eta egunkari formatoarekin hasi zen informazio orokorrekoarekin jardun horretan eta nazioartera begira eta tira, mundura zabalik. Orduan, txiki jartzearena zeruko argia, ze hamarkadan esan duzu? 60ko hamarkadan eta 63tik aurrera hasi zen hori. Eta garai hartan hasi ziren, gerora euskal literatura prentsan oso ezagunak izan diren pertsonak kolaboratzen, bai Txillardegi Bera edo Ramon Saizar Vitoria, izen pila bat horrez. Eta, testu inguru horretan, 60ko hamarkadan, lehenbiziko zuzendaria ere izendatu zuten emakumezko bat, Miren Jone Azurza. Eta 60ko hamarkadaren bukaeran emakume hau hasi zen lantaldean, eta lantaldean hasi ziren baita ere kolaboratzaile gisa, Amatiño Bera, 60ko amaieran, Oker Espanago, Mikel Atxaga, 5-6 urtetan Mikel Atxaga zena, duela gutxi arte Euskal Kazetaritzaren dekanoa izan zena, hil arte. Orduan hasi zen bera eta esaten da, bera izan zela orduko 60ko amaiera eta 60ko hasierako urte haietako erredakzioaren alma materra edo. Izan ere, kazetaritzaren oinarriak oraindik zehaztu gabe egonkortzen joaten ari ziren, ez? Soldatak eta bar... Bai, danetik hori esaten du Miren Jone Azurzak, gerora egindako elkarrizketetan, eta esaten du, orduan jarri zirela Euskal Kazetaritzaren oinarriak, zutoinak, ez? Karo, orduan, imagina, igaz bete zen Euskara Batuaren 50. urte hurrena, 1968an Arantzasun gauzatu zen hartatik, ez? Eta, ez egiten nola idatzi, zer idatzi. Gainera, behin finkatuta Euskara Batuaren oinarriak eginda, hori ez da zerbait automatikoa. Gizartean txertatu egin behar da, eta non txertatu, idazten dane guneetatik, txertatzen da hori batez ere, prentsatik, eta zeuden baita ere ikuspuntu desberdinak, atxea onartu, ez onartu, ia gerra politiko bat bizi zen testu inguru hartan, gai horien inguruan, hainbat famili eta pertsonen artean. Orduan, testu inguru zail hartan egin behar izan zuen aurrera eta finkatu behar izaten zituzten, hau nola idatzi, edo kronika bat ze estilokoa izan behar du, edo jorratzen badugu nazioartean nola jorratu behar dugu, eta orduan Ricardo Arregi kastaria esatu baterako, 60ko hamarkada hartan, orduan egin zen ezagun, oso modu berritzaile batean idazten zuelako, hau zahar munduari begira, eta hori ez da ere kaputxino guztien gustokoa.
batzuk aldizkariak nahi ziren, baina beste batzuk batez ere sortzaileak eta abar, esate baterako Aita Damasointza Txilera erbesteratu zen gerrarekin, eta ikusten da haien korrespondentzian eta abar, ez zutela oso gustoko 70ko hamarkadaren bukaerako eta zer esanik ez 70ko zeruko argia, ez? Eurek hainbeste maitatu zen eta eurek sortutako zeruko argia, ez? Ikusten da, zelabait badagoela hor aita eta seme-alaben arteko tirabira generazional horiek egoten direnak, eta beste batzutan korrespondentzian ere ikusten da baietz, ez dute oso gustoko, baina hala ere esatez, baina gauza asko egiten ari dira, eta abar da. Hori guztia islatzen da garai haietan. Gero 70ko hamarkada hori ere nahiko mugitua izan zelako trantsizio garaia frankismoaren amaiera. Bai, klaro, begira, ze konbultsio maila bizi zen Espainiako estatu osoan eta bereziki esango nuke Euskal Herrian, Burgosko prozesua 79-70ean lehenbiziko langile greba indartsuak, frankismoak ere ikuste zuela, atera behar zuela handik edo hemendik egoera hartatik eta prestatzen ari zen gerora deitudan trantsizio ospetsu hori, testuinguru guzti horretan, prentsak jasate zuen errepresio maila bat, eta zentsura, eta Elizaren magalean, bai prentsa, bai langile mugimendua, gure kasuan zeruko argiak, errealidadeaz bere ikuspegia zabaltze zuen, gero eta modu ausartagoan, eta batzutan horren ondorioz ere zentsuraren atzaparrak jasanez. Eta hor gero eta aldizkari sendoago bat egin zen, gauza kontatze zituenez, jendeak irakurri egite zituen, bazegoen baita ere gozea, gauzak irakurtzeko, naiz eta batzuetan lerro artean ere jakin behar zen irakurtzen garai haietan, zentsura saiesteko. Eta gero eta aldizkari sendoagoa egin zen, gero eta ausartagoa, aldi berean erlijioa, kaputxinoek ateratzen zuten, baina aldizkaria hark dagoeneko ez zeukan inongo kutsu erlijiosorik, ero baldin bazuen, artikulu baten izango zuen, eta 70ko hamarkadan aurrera egin ala, biztan da hori guztia galdu egiten zuela. 80ko hamarkadan marandu egin ziren, linea editoriala zela eta esan nahi dut, erabat kendu egin zen kutsu erlijioso hori. Hor gauza garrantzitsu bat gertatu zen, 70ko hamarkadaren bigarren aldian, sortu ziren 77an deia lehenbizi eta hilabete gutxira egin. Orduan, zeruko argia bazen medio nahiko indartsu bat, erredakzio eta kolaboratzaile sare zabalarekin, baina bi horiek sortzerakoan, sortu zen eztabaida handi bat, ea euskarazko prentsak euskaraz bakarrik jarraitu behar zuen, ero euskara erdararen magaleko egunkari handi horien babesean, ero gizarteratu behar zen, ez? Testu inguru hartan, zeruko argiako kazetari askok, gehienek, alde egin zuten bi medio horietara. Eta orduan, halako odoluste bat izan zen, eta gainera, bere linea editoriala zela eta kaputxinoekin, gero eta arazo gehiago zituzten, eta azkenean erabaki zuten, apurketa etorri zen, eta 80ko hamarkadaren hasieran, 80an, kooperatiba gisa langileek hartu zuten
aldizkaria, eta kooperatiba gisa eratu ziren, eta hori bai kaputxinoek jarri zieten baldintza bat. Ezin zutela erabili zeruko argia. Eta orduan, argia erabili zuten, galdetu zieten orduko langileek ea enpresaren izen gisa erabili zezaketen zeruko argia, eta baietz, orduan zeruko argia aurrerantzean editorialaren izena izan zen, eta argiak, zeruko argia jarraitu zuen argia gisa. Eta hortik aurrera, gauzak asko aldatu ziren, eta hasiera oso zaila izan bazen ere, oso odolustua zetorrelako 70ko markadaren amaieratik, pixkanaka, berriz ere joan zen indarra hartzen, eta 80ko hamarkadan oso gauza interesgarriak egin zituzten. Orduan, erakutsiz euskal prentsa bideragarria dela? Bai, esan dudan bezala, orduan, elebitasunaren gaiak bazuen indar handia, eta argiak erakutsi zuena zen lehenbiziko urte hartan posible zela euskarazko prentsa euskaraz bakarrik. Beste inongo laguntzari gabe. Eta hori gatazkatsua izan zen garai haietan. Garai haietan hasi ziren baita ere euskal prentsarekiko lehenbiziko diru laguntzak, eta hor bazegoen baita ere, behin pixka bat indartu zenean, berpiztu zen beste ideia handi bat. Lehen aipatu duguna euskal egunkariarena, 20. hamarkadan dagoeneko sortu zena, berriz piztu zen ideia hori, eta argiakoek esan zuten, euskal gizarteak merezi du euskarazko egunkari bat izatea. Guk egin dezakegu hori, guk behintzat antolatu dezakegu hori, bultza dezakegu hori, eta handik edo hemendik ekin egingo diogu. Eta ekin zioten, eta gora bera asko izan ziren, 80ko hamarkadan ideia horren bueltan ere bai, baina azkenean Euskaldunon egunkariak argia ikusi zuen okerrezpanago 1980ko abenduaren 6an. Hortik, 80ko hamarkada horretan? Ezen orduan zuen argiak bakarrik egin hori, argiak bultzatu egin zuen proiektua, jarri zion kazetaritza oinarria egin azkenean argia bultzatuta, baina egin zuen plataforma zabalago batek egin zuen, argia bakarrik ezingo zuen hori egin. Hor sortu zen egunkaria sortzen izeneko plataforma, eta azken bultzada eta guztia hark egin zuen, ez? Hori da. Bai, elementu asko zeuden. Besteak beste ere, kazetaritza euskaraz ikasitako lehendabiziko belaunaldia edo promozioa hor zegoen, haien artean zu? Bai, hori da. Bai, gure kurtsoa ezen lehenbiziko euskaraz hasi zena ikasten Leioan, bigarrena zen, baina bai izan zen, esate baterako lehenbiziko kurtsoako ikasgai guztiak euskaraz hasi zena. Eta gero ere, gero eta, esango nuke lehenbizikoetakoa zen. Eta orduan, hor ari ginen hainbate ikasle, garai hartan zeruko argiarekin Bilbon kolaboratzen zuten Laura Mintegi, Antxon Azkargorta, Carmelo Landa, eta beste hainbate pertsonak, gure irakasleak zirenak unibertsitatean, esan ziguten, zergatik ezarete hurbiltzen argiara, eta aztezarete gauzak egiten, kolaborazioak, eta abar da. Eta, hasi ginen, gerora euskal prentsan, ibilbide esanguratsua egin duen jendea orduan hasi ginen zeruko argian, batzuk gero egunkarian jarraitu dute, beste batzuk ez dakit gaur egun jakineko zuzendaria da Lore Agirre, edo Imanol Murua esate baterako, bai egunkarian eta berrian urte asko ibili ondoren, gaur egun irakaskuntzan ari dana Kazetaritza fakultatean bertan Leioan, ez? Eta, ekin genion, gazte belaunaldi berri batek, eta,
80ko hamarkadan argia hartu zuten, argieroak deitu izan den talde horrekin batera, eta proiektuari jarraibide eman genion. Momentu haietan erredakzioa Donostian zegoen? Bai, momentu haietan Donostian zegoen, baina 80ean denok joan ginen Lasartera, bai egunkaria egitera eta bai argia egitera. Handik pixka batera urte batzutara egunkariak Lasartera Andoainera jo zuen, eta guk Lasarten jarraitzen dugu. Nola deskribatuko zenuke 80ko hamarkada hori? Bueno, 80ko hamarkada oso konplexua izan zen, batez ere, berriz ere argiako lantaldea hustu egin zelako. Argiako lantaldeak eman zuen dena, 80ko hamarkadaren amaieran, Euskaldunon egunkaria sortzeko. Orduan bere kuadro garrantzitsuenak eta egunkariara jo zuten. Esate baterako, Pello Zubiria izan zen egunkariako lehenbiziko kazetaria, lehenbiziko zuzendaria. Josemi Zumalabe izan zen egunkariako lehenbiziko kontseilari ordezkaria. Ez dakit, Josu Landa, danak ziren horiek argieroen taldekoak, Josu Landa izan zen lehenbiziko produkzio arduraduna. Eta kazetari gehienak ere egunkariara jo zuten, ura zen orduan izarre distiratsua. Eta batzuk, geratu ginen argian, Pasiai kazetari, eta ekin genion, baina asko kostatu zitzaigun, eta odolustu egin ginen, eta hor krisi handi bat sortu zen gure baitan, baita ere, eta azkenean krisi horretatik ere atera ginen, ez liskar eta sufrimendu gabe atera ginen, eta pixkanaka, 80ko hamarkadaren amaieran jarri genituen gaur egun argia denaren oinarriak, ez? Oinarriak sendotzen jarraitu genuen, guretzat oso oinarri garrantzitsuetako bat 80garren urtean jarri zen, ez? Esan zenean, proiektu hau kooperatiba gisa eratzen da, eta proiektu hau langileena da, eta langileek erabakiko dute nolakoa izango den, eta norantz joko duen, nola guztia, ezta? Eta orduan ere, printzipio horiek finkatu ziren, eta gero gertatu zen beste gauza garrantzitsu bat, interneten etorrera. Interneten argiak jarri zituen bere eduki, hasi zen jartzen bere lehenbiziko edukiak interneten, 87an. Hilabete batzuk lehenago tipitxapak ekin zion. Eta gero guk, gu astekaria ginen eta askoz edukiago jartzen genituen. Eta pixkanaka, erreferentzia gure urratsa ere utzi genuen. Hor argi ikusi genuen, sasoi hartan, internet mehatxu gisa ikusten zen kazetaritzan eta gizarteko beste alor askotan. Ez baina, kazetaritzan eta komunikazioaren munduan bereziki. Uste dut guk ikusi genuela aukera bat. Batez ere, Jose Mari Ostolazak, Pello Zubiriak, izan zuten orduan oso ikuspegi ona eta lortu zuten taldea eramatea interneteko lerro horietara gure inguruko euskal prentsan mesfidantza oso handiak zirenean interneterikiko. Eta guk jarraitu genuen bide horretan, ez zalantzari gabe, hainbatetan pentsatu izan dugu, sartu behar zen dirua, sartu behar ziren kazetariak, hor lanean, ezer diru gutxi zegoen tokian,
Eta, alegin handia eskatzen zuen interneteko horrek hasieran, eta zertarako, zen galdera, zertarako, doan eskaintzeko norberaren edukiak, hori ulertezina zen garai haietan. Eta, guk pentsatu genuen, gaur egun pentsatzen dugun bezala, hala izan behar zuela, zalantzarik gabe, batzutan ibili izan ginen batez ere 2000-garreneko hamarkadaren hasieran ibili izan ginen pentsatzen, zer giltza jarri behar zaio honi edo zaio jarri behar, beste proiektu batzutan, egunkari batzutan horrela egiten ari ziren, beste batzutan ez, hor entsaio errorea horretan ari zen mundu guztia, ez? Gu ere bai. Zorionez, gure kasuan inoiz ez genion jarri giltzarik, gure webguneari, eta ni behintzat biziki posten naiz horregatik, azkenean, guri kosta egite zaigulako. Euskarazko edabideoi kosta egite zaigu zabaltzea gizartean. Ordainduta edo ordaindu gabe, edo zen modutan kosta egite zaigu. Orduan, gu behintzat argi genuen ezin geniola traba gehiagorik jarri gure jardun eta zabalkundeari. Eta gaur egun ere horretan gaude. Bai, atzera egitea izango litzatekelako azkenean. Bai, hori da. Eta gero orduan ere, argiarentzat gertatu zen gauza garrantzitsu bat, internetek gero komunikabide guztioi ekarri diguna, ez? Baina, 2000-garreneko hasieran, prentsa izatetik ikusten duzu interneterekin eta webgunearekin eta horrek eskaintzen dizkizun baliabide guztiekin multimedia bihurtzen zarela. Hasi ginen bideoak jorratzen, gure lehenbiziko bideoak jarri genituen argean, horietako bat izan zen Evo Moralesi Boliviako lehendakariari Amets Arzaiuz eta Txomintxuekak egindako elkarrizketa, eta, sartu ginen buru belarri mundu horretan, eta hainbeste, gu geuk ere, telebista saio batzuk ere, ekoiztu genituenak, 80ko, batzakit izango zen 2009, 2010, 11 garai haiotan, eta horietako batzuk batek bereziki izan zuen nahiko zona, beranduegi deitze zen, horrelako saio informatibo satiriko bat, eta nahiko zona izan zuen bereziki gazteen artean. Edabide transmediara pasatu zineten, hori multimedia esan duzu, hori azkenean nahiko aberasgarria da internet eta zuku atera zenuten hortik. Bai, dudarik ez, gutxienez zabalkundeari begira, eta batzutan zabalkundeak ez dizu ematen dirua momentuan, hori ez da bihurtzen zabalkundea dirua, ez da bapatekoa ez, baina zabalkunde erik gabe, edozein edabidek jai dauka, hori da gure lehenbiziko helburua, zabaltzea, jakitea guk mundua nola ikusten dugun, gizartea nola ikusten dugun, saiatzea hor eragiten, eta horretarako zabalkundea ezinbestekoa da. Eta, hortan ari gara, eta alde horretatik, bai interneten eta bai bestela, uste dute argiak egin duela bere bidea, eta hor aitzindari izan dela askotan, eremu askotan, eta gaur egun ere, neurri batean aitzindari dela euskal prentsan. Eta euskal komunikabide adintsuena? Hori da, dudari gabe. Egin ditugu makina bat gauza euskararen munduan ikuspegi desberdinarekin, ez? Kaputxino haiek eta guk zer dugu elkarrekin, ze ikusi dugu elkarrekin, ez? Haiek euren mezua euskaraz zabaldu nahi zuten, eta guk gure mezua euskaraz zabaldu nahi dugu. Biok, hor, bada lotura esanguratsua, ez da? Bai. Izan ere, mendeurrena ospatzeko kaputxinoen komentuan hasiko duzue ospakizun hori, ez?
Bai, larun batean daukagu ekitaldi bat, hilero egingo dugu ekitaldi esanguratsuren bat Euskal Herriko toki desberdinetan, urtarrilekoa argia sariekin hasi ginen, eta orain otsailean erabaki dugu gure jatorrira itzultzea. Eta alde horretatik, egingo dugu datorren larun batean, otsailaren 23an, egingo dugu ibilaldi bat, eta ibilaldi hau hasiko da Errotasarreko, Errotxapeko kaputxinoen konbentuan. Ara sartuko gara, ikusiko dugu 1986an Iñaki Kaminok Aita Damasogintzari elkarrizketa egin zion tokia, han kokatuko gara, eta etorriko da Iñaki Kamino bera, gaur egun filologo ezaguna dena, eta azalduko digu, orduan Damasogintzak azaldutakoa berari, eta kokatuko dugu zeruko argia bere testuinguru historikoan. Eta handik, joango gara egingo dugu paseotxo bat argatik, eta Alde Zaharrera igoko dugu. Alde Zaharrean ginkana tematiko bat egingo dugu, historia eta euskara eta euskal prentsa eta lotuz, eta gero Baskaria egingo dugu Zaldiko Maldiko elkartean. Bai, izen emat epea ez dakit, baina aldez aurretik apuntatu beharra dago, ez? Bai, txangoa egiteko ez dago apuntatu beharrik ere. Goizeko 11etan hasiko gara Errotxapean, nahi duen guztia gonbidatua dago, gu pozik. Eta Baskairako, azkenean ez Zaldiko Maldikon pertsona konkretu bat. Bai, toki mugatua da. Bai, hori da, toki mugatua da. Eta hor bai izena eman behar da, hor gure webgunean badago, helbidea, telefonoa, non eman izena eta nahi duena, gonbidapena zabali dago. Hala ere, esan bezala hori otsaileko ekitaldia, baina datortzen hilabetetan gehiago izango dira. Bai, gauza desberdinak izango dira, bai bertso saioak, bai gauza asko, dauzkagu antolatuta. Talde txikia da, gurea, eta horrelako urteek lan handia ematen digute, baina aldi berean ezin dira pasatzen utzi diolako aukerak, bai euskal prentsa aldarrikatzeko, bai zeruko argiak eta argiak egin duten lana ezagutzeko eta aldarrikatzeko, eta azkenean aurrera jarraitzeko, hau urrats bat gehiago da, mende urren izenarekin, eta akaso urratsa handia, baina bat gehiago. Atzean baino, aurrera begira jarri behar dugu. Momentuz zorionak egun urte hauengatik, eta jarraituko dugu lana, zuen lana, esan nahi dut, hurrengora arte, Xabier? Oso ongi, eskerrik asko zuei, hurrengora arte.